gerra zikina izan zen laugarren zutabea. Frankismoak oso ondo diseinatu zuen transizioa lau hanken inguruan. Lehen hanka izan zen alderdi politikoa neutralizatzea, beraien elite batzuekin negoziatuz. Bigarren hanka izan zen langileria neutralizatzea, Pakto Sozial de la Moncloa delakoaren bidez, zeinean diru truke sindikatu batzuk esan zuten mobilizazioak gutxituko zituztela eta poliki nolabait domestikatuko zutela langileria. Hirugarren hanka izan zen prensa. Prentsarekin zugarrizko lana egin zuten, prensa eta balizko intelektualak nola isildu zituzten. Eta isildu zituen hasieran USERek eta batez ere gainera isildu zituen ondoren PSOEk. Benetan kritika politikoa eta pentsamendu askatasuna desagertu egin zen garai horretan Espainiako estatuan. Eta hortik sartu ez zirenak, Bergamin bat, edo sastre bat, Madridatik igez etorri ziren nolabait aire freskoa bila Euskal Herrian. Eta adierazpen askatasuna defenditu duten intelektualak eta defenditu duten egunkariek eta komunikabideek larrutik ordaindu dute urte luze hauetan, eta larrutik ordaintzen jarraitzen dute beraien adierazpen askatasuna. Eta laugarren hanka, gerra zikina. Orduan, gerra zikina ez da zerbait argeziala. Baizik, nire ustez diseinu horren barnean sartu zuten laugarren hanka. Zer helburu zuen hori? Bueno, ezberdinak. Batetik, fasistak, nolabait, gogorkeriaren zaleak zirenak, lasaitzea. Eta ez esatea, ez pentsatu hemen demokrazia, edozein modeko demokrazia ongo denik, ongi kontrolatu egongo da, eta gainera egurtu egingo ditugu hauek. Orduan beraiek lasaitzeko balio zuen. Bigarren helburu bat, duderik ez, ezker abertzalearen muskulo politikoa, eta oroa gizartearen muskulo politikoa hiltzea. Mobilizazioak izugarriak ziren, ikustu zuten herria oso aktiboa zela, eta hori bildurtu behar zuten, eta hori hil egin behar zuten. Eta hori bildurtzeko eta hiltzeko erabili zuten gerra zikina. Eta hirugarren helburu bat ere oso garbia. Eta zan, estatua eta Euskal Herrien arteko enfrentamendu hori, nolabait borroka armatura mugatzea. Eta frontalki sektore txiki batera mugatzea enfrentamendu hori. Gero Galekin, hori helburu hori ere izan zuten. Galek beste helburu batzuk izan zituen Frantziko estatuarekin oso loturik, baina baita ere Batallon Basko Espainol eta garai horretan egon zen gerra zikinaren helburu berdintsuak ere izan zituen noski. Olako mugimendu bat estatu bat diseinatzen duenean ez da bakarrik helburu baterako, besterako, baizik helburu ezberdinak planteatzen ditu, batzuk oso zuzenak eta beste batzuk zeharkako helburuak, efektua egiten ez duten agian momentuan, baina luzarora begira dauketenak. Eta era horretan, bere gintzat oso importante izan zen konfrontazio armatua edo violentua, bakarrik nolabait konfrontazio armatua estaltzea konfrontazio politiko.